Ez zaite zaietaz fida Irrifartxu aurkeztuko baitira Baina bizkarra emateakoan Zuzabaltzeko prest dira Atzean gelditu dira urratxak Odinenean murgildurik Gogo saiatzearen izerriek Askoak dute fruiturik Zainezunik ez pentsa Ez baia bila etorriko Kementxu zutik iraun behar Ezin haiek bezala Ezan da bere kabian Dena eginik jaso nahian Pozo indutako Hitze berrenak Entzun beharko ditu Besteak epaitzeko orduan Ez dira bat ere makalan Iritzi trafikanteen modura Argi dute zer den zuzenan Gozen iren putreek Atzera jokatzen dute Biktiman orteroriko zaia Herrian geratzen diren gune berde gutxiez gozatzen jarraitu nahi dudalako. Iritzia eskatu ez didatelako. Metro geltokia irekitzeko parkina eraki beharrik ez dagoelako. Espekulazioaz gogaituta nagoelako. Aski da. Herriak kotxe gehiagoz bete dadila nahi ez dudalako. Proiektu faraoniko ez kokoteraino nagoelako. Diru publiko pila bat zautuko lukelako. Tosuko landan egiten ari den proiektu ederra suntzituko lukeelako. Akuifero garrantzitsua suntzituko lukeelako. Legez kanpokoa delako, ez baita ingurumen inpaktu txostenik egin. Nork azalduko die aurrei getxon garai batean berdea izan zela. Kontrako arrazoiak eta aurka dauden pertsonak asko direlako. Ibarbengoako parkinari ez! Urtarriak 21 mania, 12etan Teietxetik. Pon el chori malo mirando pa' aquí. Ahí.